emakume zientzialeri bat eskatzen badotzuet esateko, badakizu ero esango aldozto zuen baten bat. Marie Curie. Zientzialari bat deskubritu ebala radioa. Oso garrantzitsua izan zen, lehen ez egozan emakume zientzialaririk eta bere garaian emakumeek ezin eben ikasi. Orduan, emakumeentzat hori pausu handi bat izan zen. Bestere bat esetzen dozue. Ni uste dut, lehen emakumeen pentsamenduak edo ideiak ez direla baiestatzen edo onartzen bakarriko emakumeak izategaitik eta hori eragin handia izan dau eta horregaitik ezagutzen dugu bakarrik gizon zientzialariak. Izan dela beti eukidabela aukera gutxiago ezagunak izateko, orduan gutxiago ezagutzen dira. Zientziaren arloan mutil bat gehiago errekonozitzen da neska bat baino, zientzialari neskak egon ziren, baina ez ziren ezagunak eta egin bezan deskubrimentu asko eta euren kabuz, inoren laguntza gabe, baina ez dira bat ere errekonozituak. Nik uste dut neskak eta mutilak bardinak garenez, bardin dagoela zer ikasi nahi duzun. Zuk mutil bat gai bada ingenieritza egiteko neska bat ere da, orduan biak garela berdinak eta hori errespetatu behar dela eta neska gehiago animatu aldirela ingenieritza egiteko gustoka dabe. Igual lana lortzeko askotan gertatzen dena da, badaukate neska bat eta mutil baten artean askotan hartzen dabe mutila. Pentsatzen dabelako hobeto izango dela edo lana hobeto egingo dauela, baina hori ez da egia, orduan oraindik gehiago normalizatu behar da. Lehen edo beti daukaguz referenteak mutilak, eta orduan igual ikusten dabe ez dirala gai egiteko hori, baina berez gai gara ingenieritza bat egiteko.